Ordo, birreitite palankarie, Bai. Osaba bat arreiltzailea, Haman batetik denak, Danak batetik, bai. Eta Osabearen gandik jatortzu orduan... Nik uste baitz. Zaletasune bai. Zer nik harri gaurtzi mutikotan, ez nak izan zer zen. Nutzen, beste, 12 urtekin, jokan nik lehenko nozinuen, 12 urtekin aikia zikatela kontatzen, bat zelan Asabel, ezken nik izatu usten Asabel, mutikotan. Asabel, nire Asabel, segaitik, zer Asabel zen, nire eman bat zer dixe. Baina, jo, nire zelaiko izan da nire Asabel ezatie, da nire egitea beti zelaik. Da orduan ba Asabel, da nire zelaik, eta orduan, hasi zoan, esplikatzen, ba Asabel zelan harri gauzela izan zen, ez dakizer, badakizer da, joño. Harri gauzela, eta orduan, hasi nitzuan taka, eta 12 urtekin, hasi nitzuan lehenengo, nire harrixek, kamino agertzetan dut zuen Petrilek, horrek egolan, txapolan bidibilik zin arreztakik, egolan pornalesuko dozik joan. Bai. Da, harako ekin akorratzen, pardon, kotxi jota horre bueltak ahora bera botatzen egiten, da behi joan poligonu dana, hori gurizuan lehena, eta nire jakin ibiltzen nintzen, hori garbitzen da, segiaz, ebaten da biltzen nintzen da, joño, Petrilek, taka behera hausitik. Eta are egiltzen? Are egiltzen, bai, are egin nintzen, jota latio. Da gero, 15 urtekin, ezin zuzen bermure juten zinera, da holan, gute egin zuzen, hemen usoko mutilek, neska mutilek, gute egin zuzen, da nire ara orduko, jun arabera eta hausun ermetia mesiote zuan, da Eusko Pilotan egin duen bertan portikuen, eta txatorri baskaldute nik zineak juta orduko eta jute egin zuzen arabera, biru launekin eta jota harri jartzen mirako derrio. Da sartu nitzuan, baina delieno sartu nitzuan harri jartzen munduen. Itxutute. Bai. Eskerrak horri, zen nik orduan, orduan doin, jebeti zindokazti, eran da erre eta ez dakiz zer. Nik uste nahi joan nire laune, batzuk, erdi galdute ez, baina eran da ez dakiz zer, da ni eskerrak sartu nitzu dar mundu, da ni ondo jatan niri.